Orain bueltan bildu dira San Miguel jaiei hasiera emateko 600 bat lagun aretxabaletar bapo afalduta gero euskal kantuekin girotu dute jaietako lehenengo gaua. Bueno, gustora zabitze hementxe kuadrillan, Oso gustora. Zentzuk etorri zare gaurkoan San Miguel jaixei hasiera emuteko? Betiko kuadrilue. Zer ekardu zu gaurkoan afaitzeko? Bokadilue, gaztaie, pastak, kafi eta txupitue. Bueno, menu ederrakin, sabela bete-betein jakoan kantuan hasteko orduaz. Hori da. Agur ezaguna. Bueno, zui, bai hemen atxabaltarrak abotz fin-fine daukutzu kantuen eitzeko, Bueno, beti steixela euririk eintzatiz. Ontxe hola gizi batzuk hasi die, zirimira purren. Tan suave ibilibiko, Suave. Liburua hortxe eskuetan, hainbat kantu, zein da zeure gustokuena kantuan ibiltzeko danak, ero? Honek euskaldunok dozein, danak politiek. Oingu bazuk badakitzu ondo? Oingu horik ez ebez, lenguek. Lenguak, ez da? Jubilauegaz, bale, Eta ontxe kantuan dabitzena ondo badakitzuzu? Ez, hau. Letria behitxuten bier, ez da? Hori da, letrie behituta. Urtien behin abesten duta. Urtien behin? Bai. Eta beste urtean izeitzen duzue, gaurko gunerako preparau gara? Hombre, hoxe apur bat ensai hauta, etorri. Bai, oso gustora. Lagun artien, kantau eta kantau hemen, sekulako girua. Gelditu gabe, bai, oso ondo. Oso ondo abesten da bera txabaltarrakala? Hombre, beti dani. Beti danik. Ensaladilla rusa, ensalada de tomate, etxeko tomatia gainera, Gero, tortilla patatas eta gero embutido. Sekulako menuak ardo zue, behin afaitxeko honena batzu bokailua eta karri da hori zeze da. Guia mama garez eta gu gatoz ja a la karta. Eta behin zabela betetekoen hortxe ikusten du laguna bebai zeuekin, kantu liburua eta karri dozu eta kantuen zabitzez da. Bai. Zein kantu zabitzi gaurkoan hemen kantuan? Ni neuretako zein da no... Bai, zeintzu zabitzien kantuan danak euskal kantuak, edo zeintzuk abestu itxuzue? Mordoskatxo bat. Bai. Eta zuk dana dakitzuala, zu liburutxo barik ikusten zu? Porque ez dut ekarri bertorrekoak. Orduan, aldemenekoek esaten da baina entzun da aurrera. Hombre! Artizautza eta nekazaritza ekologikoaren 25. feria ospatu dute aurtengo Aretxabaletako San Miguel jaietan. Horrekin batera baita 6. ganadu feria ere. Eta guztia girotzeko joaldunak, trikitilariak, baita bertsolariak eta mokadutxoa jateko aukera ere izan da, Loramendi elkarteko Tril emakume taldearen eskutik.
zuek aretxabaletarrak barazkien postua jarri duzue San Migueletan urtero moduan, ez da? Bai, azkenengo urtietan atxabaltan postu jartzen du, gutan ekologiko ditzen du, eta bueno, politxo doia gauzia, bai. Hementxe zaudete biok, hainbat produktu ekarri dituzue gaurkoan, zuek hortutik ekarritakoak. Aretxabaletako tomatea ere ikusten dut, probatu dut eta sekulakoa dago, Bai, nik uste dut atxabaldakua gauri herriko tomati iziti ez gain, herrixei izenaz muti ez gain, tomati ensaladarako oso tomate gozua dela, dauken ezagurrerik onenetaikuak, baizelik bai aragi mamitsua dela, bai zuku asko daukela, eta gainera zaporia dako primeakua. Orduen hemen oso estima bada, da nik uste dut orokorrien geruta ezagunagoa da neurrixen, dala tomate bat geruta gexeu utxen dana eta geruta gexeu apresitan dana. Orduen posigaz, ze azkenien, herrixan izenien zabatzen gabez, bertako produktu. Zeuena dan aretxabaletan. Geuria eta atxabaldarrena, hori da. Gu egiten duguna da, narruzko oinetakoa, horman ekarri ditut, eta hormatik ateratzen ari naiz. Hormatik atera, eta kajatan sartu, eta saltzeko prest daude. Zeuk egiten duzue prozesua, ziratik bukaerara, eta neurrira egiten dituzue gainera oinetako horiek. Bai, egiten ditu bi neska eta ni aitzen gara, Jaione moztu egiten du, Mari Carmenek Josi egiten du kortea, eta ni montatu, 3 lagun aitzen gara, Neurria, baino gehiago egiten dugu, berrogeita bat. Bada batzutan berezia, adibidez bat etorri da, aretxabaletakoa 47 duena, eta zabala. Horman sartu diot eta gero etorriko dela bila. A ber, bueltatzen da. Hori da. Zemuzko giroa aurkitu duzu hemen aretxabaletan Durana kalean. Jendea oso dotore, jantzita, basaretar jantzita, giro politia, eguzkiare atera da, hasi que ze gehiago eskatuko dugu. Nondik etorri zarete? Matximentatik. Eta zer ekarri duzu, zein produktu ero ekarri dituzu ezue gaurkoan ona? Otarra denetatik, neurri desberdinak, bai basarrin lana jarteko, okindegiletan eta perretxikutako, eta danetik pixkat. Erabilgarri dienak eta gainera eskuz egindakoak, zeuek egindakoak. Eta bertan ere, hementxe daukazu zeure kide lagun bat, herritarrak ere anaia erakusten nola egiten duzuen zuek lan hori, ezta? Bai, hemen urtero beti tortzea ditu, pixkat nola egitean, pixkat jendia ikusi dedin. Eta ikusten dikana, dana eskuz egitek, egiteko makina egita etxeok. Eta, dena eskuz? Lehengo ohitura zarrea. Lehengo ohitura zarrera, eta prozedura hori luzea da, hasi eta bukatzen den artekoa ibilbide hori nolakoa izaten da? Guk geuk ekarri berrizitei hau materiala basoa jun da. Basoa jun, eta gero hori egotek potzu baten guretan sartuta, ez da edin iertu, eta gero handik ateatzek sartzek laben, berotu, errezago manejatzeko eskuz, eta bihun hau egoteko. Eta gero, eta atzek labetik atea, banaka ikustezu tira zumitza esateion hori atera, eta gero azkenen bukaera, berriz. Paula, zuek Urtzebarri eskolatik etorri zarete eta postua jarri duzue San Miguel jaietako asokan, ezta? Bai. Eta zer jarri duzu, hainbat barazki eta gauza pila bat ikusten dugu ekarri dituzuela? Bai. Zer ekarri duzue? Kalabazak, piperminak, gauza. Gauza pila bat. Eta gainera, ekarri duzue okerrez balde manabil mermelada eta dena, ezta? Bai. Eta dena zuek egindakoa da? Bai. Eta barazki guzti hauek zuek eskolan daukazuen hortutik ateratakoa? Bai. Zuek zaintzen duzue hortu hori? Bai. Zuek landatzen duzue, ureztatzen duzue, egunero bisita egiten diezue? Bai. Eta pixkatxo bat abesten diezue ongi hasi daitezen? Ez. Ilut, zuek hortuko produktuak ekarri dituzue eta horrelako kalabaza handi bat ere jarri duzue. Herritarren eskuetan zenbat pixatzen duen galdezkari zareteta, ezta? Bai. Eta pixutsua da kalabaza hori? Bai, ezta? Jarri duzu eta hor apostu egin behar du. Herritar bakoitzak diru kopuru baten truke esan behar du zenbat pixatzen duen, ezta? Bai. Zuk badakizu zenbat pixatzen duen? Ez. Azokan,
artizautza, barazkiak, produktuak eskuratzeaz gain, baita ganadua ikusteaz gain ere, badago Aretxabaletan mokadutxo bat jateko aukera Aretxabaletako Tril emakumearen taldearen eskutik. Zer talo goxoa baino hobeto? Oraindiko lan nabil, urtea pasata. Bai, ostiral honetan, bai, ausarta izango naiz, dena kontatu bai. Pili, Aretxabaletako emakume Tril elkarte taldeko urtero moduan taloak egiten zabiltzate San Miguel jaietan bokadutxo bat hartu dezaten herritarrek, ez da? Hola zen. Zeuek masa egiten zabiltzate hemen beste lagun batekin zabiltza, hause, taloa jan alizateko lehenengo pausua. Lehenengo pausua, hause da. Eta nola egiten duzu masa, zein da sekretua taloa ona izateko? Irina ona, gatz pizkatxo bat botan, urberua, larrei izen barik, eta gero, landu, hau da lehenengoko pausua. Gero ikusten dozu zer dagoen hemen, ez da? Gero bestera, beste aldera. Eta besteak hortxe pla, zapal eginda. Hori da importantie da. Baina hori ere maitasunez egin barko da ikutu horiek. Maitasunez dana, janbe bai. Batzuk egiten, beste batzuk irakasten eta beste batzuk ikasten dabiltza, ezta? Bai, urtero desberdinak datoz ikastera eta batzuk iguala jarraitzen dugu erakusten talan. Zu erakusten zabiltza gaurkoan gaztetxoei gerturatzen direnei? Bai, zen ja urte asko, bueno, eurena dinetu ja, noia, más o menos. Orduan, urtez urte hemen zabiltza. Hemen ikusten dugu eskuan, ja txapara botatzeko daukazula prestatutako taloetako bat, ezta? Bai. Gaur, hau izango da, Aretxabaletan dagoen lekuri beroen agian. Bai, alagoma, bai. Zer modu zabiltza hemen zu taloa txapa gainean berotze? Ondo, ontsa hasinaz, da hemendik ordu itxa bitxartien, berotu bat hartuko. Baina, bueno, tarteka zagardo apur batean, da... Indarrak hartu hola. Bai. Hor jente asko dago zain, zuek prestatutako talo hori daztatzeko, Bai, eta batzutan pilaketak egoten dira eta hor txibirten gara larri. Zango da, Aretxabaletarrak atzoko kantu afaria eta gero bixamona daukatela eta horri aurre egiteko taloa behar dutela. Ez da, hau iztarrixa lehuntzeko zerik horrena da, baina, bueno, bai, atzo gustore bilitzen, bai. Bueno, hementxe adi, ez da din bat ere erre. Eta ondo segi eta disfrutatu San Miguel jai. Gero arte. Akabo nere ausardiak, opetea izerdiak, da parezpade beira, lotxa, gori, tikiri, takatori, ai. Akabo nere ausardiak, opetea izerdiak. Aretxabaletako azokan, artizautza eta nekazaritza produktu ez gain, ganaduak ere hemen arlutzeko kantxa honetan badauka bere gunea. Aurten 6. ganadu feria, ezta? Bai, aurten 6. urtea da. Ekartzen duguna, eta, bueno, peritxkat herriari erakusteko lehengo medio rurala, zera doian da. Lehengo animaliak nola erabiltzen ziren lehen animali horiek, ganadu hori gainera bertakoa da, Aretxabaletakoak, Galartzako baserritik ekarritakoak denak, ezta? Ez, batzu daude beste bezino batzuenak, baina hori baino da bertako ganaua, eta gainera da ganaua autotonua bakarrik, hemen ez dago ganadu frantzesa, bertako ganaua. Bertako arrazak orduan ekarri dituz. Bueno, behin ganadu azokan ibilita eta bueltatxo bate manda, zer egingo duzu orain? Kaletik ibiliz. Kaletik ibiliko zarete, ez da? Bai. Bertsolariak ikusi, talo bat jan, edo zaldi gainean hartuta ibiliko zarete Aretxabaletako kaletan barren. Agian bai, ez da? Bai. Bueno, adi egon beharko gara, ia bertatik zaldiak desagertzen diren. Eskerrik asko eta ondo pasa.
San Miguel jaietan euskal tradizioak ez du hutsik egiten eta beste behin herri kirolez gozatu dute plazan aretxabaletarrek. Apaiak ez. Horitek eta hiru. Ordu gehiegi pasa ditut lanean, hilabeteak joan dira, ez dakit nola galdu dudan denbora. Biharrian guztiz itota, eskerrak garaiz konturatu naizela, ez dut horrela jarraitu behar, gure arteko zorrak itatu dira, amaitu da. Soberan zaudela, bihotzean nabarmen sentitzen dudana, amaitu da. Karmele, Euskal Herriko txapelduna zara harria jasotzen eta gaurkoan hementxe erakustaldi egin duzu herri kiroletan Aretxabaletaren aurrean San Migueletan. Bai, hori da, gaur Aretxabaletara etortituko da eguerdiz, gero arratzaldin beste dugu lehioan, da holantxik gabiz. Herriz herri, plazari plazazuek herri kirol euskale tradizio hori herritarreik gerturatzen eta erakusten. Gaurkoan zer da hemen plazan egin duzuna? Zieran 63 kiloko poliakien 2 minutuen amasi jaso aldi dituaz, gero ingudiakin, 10 kiloko ingudiakin minutu baten beste 65 jaso aldi, eta gero txingekin plazatxo batzuk egin dituaz. Plazatxo batzuk, ezkendu meriturik, Aretxabaletako plaza handia da eta ia 5 esango dugu, 5 buelta eman dituzula txinga horiekin eta ez da erresa izaten, Bai, hori da, nipe ezostenin bai, bueltaka hain ez atostra, buelta asko ez dizengo, luzie da, unduxe da plazie. Hementxe, herri kirolak Aretxabaletako San Miguel jaietan, ze moduz doiaz, aurten? Izeko ondo, bai. Aizkoran, arrixa jasotzen, danetarik eitzen dago ona bertara gerturatu dienak ez da? Hori mutiko txoi. Jakez, mutiko txikitsua arrixa jasotzen. Bai, politena. 25 kiloko arrixa igo da. Zenbat kilo txakan berak? Mutikoak? Ez dakit, baina baino gehiago pixetu arrixa seguro bai. Horretik. Hortxe beria, gaina fasil esku batekin injau igo eriat. Peni izen da, bai. Eta gero fallo injauta, ez da hona izen. Baina ondo. Hortxe, neskak mutilak, bikoteka, banaka aizkoran, egurrak eta tronkuak mosten, fina di, aizkolari honeik atxabaltara etorri dienak. Zer? Fina di, aizkolarisak atxabaltara etorri dienak. Bai. Bueno. Hori da, zezbir baina, bastante honetan da, bai. Aurrena jasoet 55 kilokoa, 2 eskurekin, eta gero 25 esku batekin, eta gero kubiko. Eguraldia beroa dago, eguzkiak gogor jotzen du, hori zuretzako kontrakoa izan da gaurkoan altxaketa horiek egiterakoan? Bueno, pixka bat. Gogor entrenatuko zara zu, gero harri horiek altxatu alizateko pixu handikoa? Bai. Aitaren aurka ere aritu zara hemen lehian. Bai. Zemuz joan da aitaren aurkako lehia hori? Ondo. Zin moldatzen da beto harriarekin, aita ala jakez? Aita. Baina jakezek askar ikasiko du eta aita gaien du ere bai, ez da? Bai. Bueno, jakez, eskerrik asko, zorionak egindako lanagatik eta gozatu, San Miguel jaietan. Aio.